Bizkaiko Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzako Osasun eta Kontsumo Sailak eta Udalek lurraldeko 28 hondartzetako zerbitzua eta egoera etengabe hobetzearen alde egin dute. Horregatik, 2003 geroztik sistema integratuaren arabera kudeatzen dituzte Bizkaiko hondartzak, oinarri gisa kalitatearen ISO 9001 araua eta ingurumenaren ISO 14001 araua hartuta. Hondartza batek 2 ziurtagiriak lortzean, kalitate oneneko zerbitzua ematen die erabiltzaileei eta ingurumena erabat errespetatuz gainera. Optamos por este sistema y descartamos de alguna manera la certificación que suponía la bandera azul porque esta era una foto respecto a las actuaciones o respecto al estado de la playa en la temporada anterior. Los sistemas de certificación ambiental y de calidad exigen un esfuerzo para todos los participantes de ir mejorando, tanto en la protección como en la dotación de servicios de calidad. Bizkaiko 28 hondartzetatik 10ek eskuratu dituzte kalitatearen eta ingurumen kudeaketaren ISO ziurtagiriak. Baita itsasoko bioaniztasuna, flora eta fauna aztertzen dituen Plentziako ingurumen gelak ere. Hondartza horietan beraz, besteak beste garbi daude ura eta area. Sorosleak eta hondartzainak daude. Zerbitzuak, iturriak eta dutxak dituzte. Eta ingurumen kalteak ahalik eta gehien murrizteko alegina egiten dute. Esaterako hondakinak gaikabilduz eta ura aurreztuz. Udalek ingurumena, gizartea eta ekonomia hobetzeko lanetan tokiko agenda 21 erabiltzen dute laguntza tresna bezala. Hala egiten du adibidez Bakiok. Turismoak eta hondartzak garrantzi handia dute udalerrian eta tokiko agenda 21 bidez hobetu egin nahi dituzte. Ildo horretatik, Bakioko hondartzak beste urrats bat eman zuen iaz. Udalak ingurumen kudeaketarako sistemaren eta auditoretzaren erregistroan EMAS izena eman baitzuen. Hain zuzen ere, udalaren esku dago hondartzaren kudeaketa. EMASek Bakioko ingurumen politika eta etengabeko hobekuntzaren aldeko apustua aitortu ditu. Finales del 2002, con otras 4 playas de Vizcaya, inició la entrada a formar parte del sistema integral de gestión. Para esto se consiguieron las ISO 9001 de calidad y la 14001 medioambiental. Y en el 2007 Bakio, pues vamos a decir, se lanzó a conseguir la excelencia de la ISO 14001, la medioambiental, para poder conseguir el EMAS. Y a partir de ahí pues hemos llegado a obtener el certificado EMAS, que lo estamos renovando anualmente. Hondartzetako sistema integratuak bultzatzeaz gain, Bizkaiko Foru Aldundiak lurraldeko gainerako hondartzetan ere bultzatu nahi du ingurumen sentsibilizazioa. Horretarako besteen artean hondartzen gida argitaratu eta banatu du, erabiltzailei espazio naturalak errespeta ditzatela eskatzeko eta hainbat gomendio emateko.